Agenda 21 parte hartzen duten Tolosako ikastetxe kopuruak nabarmen egin du gora 2003 urtetik ona. Aurten, Samaniego, Orixe, Lanbide Eskola, Laskorain, Jesuitinak, Eskolapioak eta Immakulada ikastolak hartu dute parte. Guztira, 4.428 ikaslek hartu dute parte, haurrezkuntza, batxiller eta lanbide heziketako ikasleek. Aurten landu beharreko gaia kontsumo ekologikoa izan da. Gaia ezagutzeko sentsibilizazio ekintza ezberdinak burutu dituzte beraien zentroetan, ondoren diagnostiko bat egiteko. Ikasleek herriko egoera hobetzeko beraien esku dagoena egiteko konpromisoa hartu eta udaletxearentzat proposamen batzuk prestatu dituzte. Proposamen hauek aurkezteko eskolako Agenda 21aren udal fora ospatu da. Ikastetxe ezberdinetako ikasleen ordezkariak udal ordezkariekin bildu dira Tolosa jasangarriago bat lortzeko pausu eta neurriak adosteko.